Eta ongitorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, izen buerekin ikusten zuen bezala, lehen deiak eta GPS-a adingabentzat inguruko gaurretan hitz egingo dugu, bale? Betiko moduan, hitzaldean zehar edo zalantzaren bat bali mauko zuen, komentarioen atalean idatzi, eta noizan ben begiratzen joango naiz, eta zuen zalantzak azaltzen saiatuko naiz, bale? Bueno. Pixet, sarre moduan. Telefono adimenduak eta GPS-ak dira munduko teknologiarik ezagunetako bi. Modu askotara, hobetzeko aukera dute biek, baina kezka iturri ere izan daitezke gurasoentzat. Teknologiarekin gertatzen den gauza bat izaten da, bale? Eta teknologia berriak atatzen dira, tanak dauka bere alde ona eta bere alde txarra. Eta gaur egun oso horreixa eta merkea da, bai telefono adimendu, gaur egungo telefono bat, telefono mugikor bat, edo GPS bat gainean eramatea. Gehienek eramaten dute, eta gazteen artean ere, geroz eta ohizkoa da, nolako tresnak beraien eskuetan edo ikustea. Eta, gauza hauek, bere lehen esan duzen bezala, bere alde ona eta bere alde txarra daukate, Eta batzuk eta besteak kontuan izan behar dira, erabiltzako garaian, Smartphoneak, telefono amiduak, tresna bikainak izan daitezke, aurrentzat, lagun eta senideken harremanetan egoteko, informazioa bilatzeko, gauza berriak ikasteko ere aukera ematen diete, Hala ere, arreta galeraz dezake, eta edukidezoketara iristeko erabil daitezke. Gaur egun guraso batzuen artean dagoen kezka izaten da, gazteak oso gazte hasten direla adibidez pornografia edo horrelako gauzak ikusten, bai ordenagailuan, bai telefonoan, horrelako gauzak ez gertatzeko hasteko gurasoak tresna hauek kontrolatu beharra daukate. Ez da erosoena, badakigu, baina ardura hori hor dago, Eta epe luzera arazoak nolabait ez baditugu nahi, lehen nolabait gazteak behar bezala ez behar dira, eta gurasoak gurasoen papela bete behar dute, tresna hauen kontrola mantenduz, nolabait esateko. Eta, kontrol horretan egin behar dena da, adibidez, eduki desegoki horiek nolabait blokeatu, Eta, denborarekin, gazte hauei, irakatsi, nola erabili behar diran tresna hauek, modu egokian. Gauza ez da debekatzea, baizik eta daukaten tresna hori behar bezala erabiltzen erakustea. Hori izan behar da, azken finean, helburua. Badakigu, lehen esan dugun bezala, telefonoa komunikatzeko tresna bada, beti izan da komunikatzeko tresna bat, telefonoa, bai telefono mugikorrak eta bai telefono finkoak. Gauza da, gaur egun, ez garela inbeste, komunikatzeko nolabait sistema pixkat aldatu egin da, naiz eta bai lehengo sistema eta bai oraingoa telefono izena izan, baina sistema aldatu egin da, eta komunikatzeko sistema asko erraztu da, zeren telefono finkoan, konkretuki telefona zegoen toki horretan zeneukan aukera komunikatzeko, baina telefono mugikorrekin gaur egun toki gehienetan daukagu kobertura eta kobertura daukagun bitartean komunikatuta egon gaitezke. Orduan, familiarekin edo lagunekin harreman hori mantentzeko gauzak asko erreztu ditu. Komunikazioa errezten duen bitartan ere, pribatutasun ere galdu egiten dugu pixkat, zer azkenean, nolabait jendearekin, gizartearekin konektatuta gaude. Orduan, deskonektatzea ez da
erreza, bale? Informazio eskuratzeko oso erresa da, bale? Baina, claro, informazio hitza edo termin hori oso zabala da, bale? Informazioa, edozein informazio izan daiteke, horregatik lehen esan duen bezala, ba, informazio horren zati bat, agian, ba, blokeatu egin beharko genuke, bale? Kontroleko aplikazio batekin edo programa batekin, eta ba, tresna horiek erabiltzen erakutsi, bale? Eta GPS-erekin berdin, bale? GPS-ak, ba, bueno, umeek arazo dauzkatenean, ba, nolabait arazoiei aurre egiteko GPS-a oso ondo dator, bale? Segurtasun bat ematen die, baina segurtasun bat ematen die gurasoei, ez aurrei GPS bat izatea edo ez. Ez die zuzenean afektatzen die gurasoek kontrolatzen baituten non dauden bere aurrak, bale? Eta ba, behar ez den toki baten baldin badaude, gurasoak dakit jakingo duten non dauden, eta orduan horrei aurre egin, bale? Beraz, GPS-ak aurre zuzenean ez die on egiten, ez honez txarrik, bale? Gurasoentzako tresna bat da. Baina hemen ere kontuan izan behar da GPS-ak ba, bueno, tresna bada, edo zen beste tresna bezala, eta kokapena ematen dugu, bale? Baina hemen ere kontu zibili behar dugu pribatutasunarekin, bale? Gazteak aurrak dira, bale? Berdin dio 6 edo 15 urte dauzkaten, beraien ardudunak gurasoak dira, baina horrek ez du edo zer egiteko eskubidea ematen, bale? Aurrak ere beraien eskubideak dauzkate, eta horrelako GPS-ak tresnak erabiltzen direnean, ba, bueno, komenigarria izango litzateke, heziketa ona izan baldin badute, komentatzea izu. Hau, aktibatuta eraman beharra daukazu, zeo zer gertatu ezkero, ba, arazoi aurre egin ahal izateko, bale? Claro, ez da gauza bera 5 urteko harra bat edo 15 urteko gazte bat, bale? 15 urteko gazte bat, ba, telefonoa konfiguratu ezake, gauza hauek aktibatu eta desaktibatu, eta abar, bale? Beraz, ba, bueno, GPS-arekin batez ere, pribatutasunarekin kontu zibili behar da, bale? Ez da gauza serioa da, eskubide aldetik, bale? Beraz, hor kontu zibili. Bueno, nolabait GPS-az da gauza berria, telefono mugikorrak ez dira gauza berria, duela urte asko existitzen dira bi tresna hauek, bale? Baina, ba, 5 urteko ume batei ez diogu iPhone 8 euroko telefono bat oparitu behar iPhone bat edo horrelako zer. Arazoa ez da dirua izatea edo ez. Arazoa ez daukala zentzurik horrelako tresna bat 5 urteko ume batentzat zuzentzea, bale? Hori ez da tresna horren merkatua. Horretarako, ba, duela ja urte batzuk, tresna bereziak edo konkretuak atera dira, diseinatu dira, ba, gazteentzako zuzenduak, bale? Eta adibide bezala, ba, 2013 urtean, ba, Explora konpainiak, bale? Ba, Xbox modeloko telefono hori atera zuen, bale? Ba, gazteentzako zuzendua. Vale? Bueno, smartphonea jartzen nuen, ez da smartphonea. Korreztuan nago, ordulari smartwatch bat zen, vale? Bueno, smartwatch, erdi telefono erdi ordulari, vale? Pantalla txikia zeukan, bueno, ez kasu nuten telefono izan daik, bai, teklatu fisiko bat ere bai, GPS ere bai, vale? Eta gero honen ondoren, Xbox modelo honen ondoren, beste modelo batzuk ateratzen hasi dira eta ordulariak ere atera izan dituzte, vale? Enpresa honetatik. Baina gaur egun, ba, bueno, enpresa askok beraien produktua dauzkate gazteentzako zuzenduak, vale? Komentatzen genuen nolabait behar edo moda hori nolabait asetzeko produktuak atera dituzte, vale? Batez ere, hori GPS-arekin, ba, aurra non dagoen jakiteko, vale? Eta, ba, hori, hemen daukazue, Xbox da, vale? Botoi batzuk hor baduzkate, mikroa, bueno, azkenean produktu asko daude, guk batzuk aipatuko ditugu, erakutsi ditugu, baina merkatuan azkenean
horrelako produktuak asko daude, bale? Batzuk telefono baten behar izango dute, beste batzuk ez dute telefono baten behar izango, bale? Modeloaren arabera. Kasu honetan irudian ikusten duzuena, Explora X-Bost modeloa da, ikusten duzen bezala, ordulari baten forma dauka, baina smartwatch formatuan, bale? Hau da, telefono bat izango balitz bezala, baina ordularian, bale? Eta, gero guzti pixkat orokorkitze egingo dut, bale? Azkenean, enpresa bakoitzak bere sistemak erabiltzen dituzte, beraien aplikazio konkretuak, eta pixkat aldatu daitezke, baina orokorrean helburua eta kontzeptuak denetan berdinak dira, bale? Kasu honetan, horrelako sistema daukagunean, normalean, telefonoan, gurasoen telefonoan kasu honetan, aplikazioa instalatuko da, eta ordularia telefonoarekin nolabait lotu egin behar dira, bale? Binkulatu egin behar dira, eta modu horretan, tresna horren, kasu honetan, ordulari horren nolabait kokapena jakin dezakegu edozen momentutan, bale? Danak kasu horretan antzeko sistemak dauzkate, bale? Beste kasu batzuetan ordulariak ere, telefono gisa egiten dute, eta mikro bat daukate, telefonoko txartel bat ere instalatzen zaie, eta telefonoen zerbitzuak ere badauzkate. Hau da, deidiak egiteko edo jasotzeko aukera ere badaukate, bale? Hemen irudian ikusten duzuen bezala, hor telefonoan pantailan agertzen da, deia hartzeko edo kolgatzeko aukera, bale? Egungo ereduak. Gaur egungo, gailu ugari daude eskura, bale? Besteak beste, oinarrizko telefono adimenduak, kamerak dituzten, gailu sofistikatuagoak, musika erreproduzitzaileak eta beste funtzio batzuk, bale? Lehen esan duzun bezala, azkenean gaur egun tresna asko daude, teknologia garatzen joaten da urtez urte, eta tresna berriak ateratzen dituzte. Merkatuak eskatzen dituen gauzekin, edo merkatuak nahiz eta ez eskatu, nolabait behar hori sortzen duten tresna berriak sortzen. Gero, gure esku geratzen da, ze tresna aukeratu, gure nolabait beharren arabera, eta finkatzen dugun presupuesto baten arabera. Azkenean, produktu guztiak ez daukate prezio berdina, aukera berdinak ere ez dira izango, baina antzekoak izango dira orokorrean, baina hori, garesti badiana, normalean, gauza konkretuak eskaintzen dituzte beste batzuk ez dauzkatenak. Beraz, horregatik komentatzen dizuen, hor balorta behar dugu zeintzuk diren gure beharrak, merkatuaren aukerak nolabait haragatu edo bilatu, eta horren arabera, gero gure produktua aukeratu, erosi horretik. Orduan, hemen adibidez, beste merkatuan dagoen beste aukera bat, Fitbit Ace, Fitbit ere nolabait helduentzako produktuak badauzkate, hasiera baten helduentzako produktuak ziren, baina, kasu honetan, produktu berezi konkretu bat diseinatu dute edo merkaturatu dute gazteentzako, 6 urtetik gorako aurrentzako ordulari edo pultsera antzeko sistema bat, bateria kasu honetan luzapen nahiko iraipen luzea dauka, eta hemen gamifikazioa deitzen dioten lako jolase dauzkate, hori telefonarekin eta lotzen ditugunean, joko antzeko batzuk izaten dituzte, adibidez, azkenean pultsera hauek, ordulari hauek, ibiltzen ditugun metroak edo pausak ere neurtzen dituzte, horrelako gauzak ere neurtzen dituzte, eta datu egin gero jolas batzuk edo antolatzen dituzte aplikazioen bitartez telefonarekin lotzen ditugunean. Kasu honetan horrek ere GPS-a dauka, eta soseko botoi bat edo ere badauka. Pantailan hor alde batean ere ikusten duzu botoitxo bat, soseko aukera bat hor badauka, abisatzeko, eta lehen esan duzuela azkenean horrelako gauzak, sistemak, telefono batekin binkulatzen dira, eta
soseko botoiari edo ematen dizunean, automatikoki, mezu bat iristen da telefono edo sistema horretara, abisu bat emanez, bale? Modu horretan, gurasoak zer egin dezake, begiratu non dagoen, kokatuta tresna hori, bale? Eta normala ez baldin bada, edo normala baldin izan dare, bertara hurbildu edo nolabait behar hori, aurrak dauzkaten behar hori aurre egiteko, bale? Baina hori, GPS-arekin eta kontu zibiliz, azkenen hor pribatutasunaren gauz hori, nahiko mugan dago gauza, bale? Beste modelo bat, adibidez, Jenisei kasu honetan, hori pixka handigoa da, bestea pultxeran diseinua gehiago zeukan, eta kasu honetan, ordularien forma dauka, bale? Pixkat, hori pantaila handigoa dauka, bestea pantaila luzeagoa zeukan, hau karratuagoa, bale? Kasu honetan pantaila ere ukipeneko pantaila taktila bat, bale? Telefonetan bezala, baina tamaina askoz txikiagoarekin eta aukera gutxiagorekin, bale? Baina orokorrean gaur egungo smartwatch baten antzeko aukera dauzka, bale? Deiak egin eta erantzuteko aukerare badauka, SOS-eko aukera hori ere badauka, GPS ere badauka, eta kasu honetan ere argazkien ikusten den moduan, kamera bat ere badauka, bale? Hala, bideo deiak eta egiteko aukera ere izango luke, bale? Azkenean, produktuak eta aukerak orokorrean nahiko antzekoak dira, bale? Lehen komentatu izan bezala, batzuk pantaila hobeago baldin badaukate edo, garestigoak izango dira, baina, orokorrean eskaintzen dutenan oso antzeko izaten da, bale? Beste aukera bat, kasu honetan Garmin, Garmin nahiko marka ezaguna da, bale? Fitbit ere oso marka ezaguna da, baina Garmin, hori, GPS-eko munduan oso ezaguna da, kirola egiteko ordulariak badauzkate, gero bizikletan ibiltzeko GPS-ak ere badauzkate, hau da, GPS-eko mundu horretan ere oso ezaguna da, bale? Kasu honetan ere, gazteentzako bertsio bat atera dute, bale? VivoFit Juniorreko izena duena, eta hemen ere, hori, gamifikaziorako aplikazioak, larrialdirako kontaktuak, GPS-a, kasu honetan ere, aukera badauka pila batekin erabiltzeko, orain bertan ez dut gogoratzen pilaren modeloa, bale? Baina, kasu honetan pila batekin ere erabili daiteke. Bale? Besten kasuan, bateria instalatuta datorren bateria horrekin bakarrik erabili daiteke. Bale? Kasu honetan ez. Baina hori, formatuare ikusten duzu, ordulari modukoa da, botoi pare bat ere badauzka, umentzako produktu bat da, bale? Beste sistemen oso antzekoa, bale? Aukerak azkenean, komentatu dizuan bezala, berdinak dira, bale? Sistema guzti hauen onurak zeintzuk izan daitezke? Alde batetik, segurtasuna, bale? GPS-ak aurrak seguru mantentzen lagundu dezake gurasoei, bale? Ze gurasoak edozen momentutan jakin dezakete non dauden tresna horiek, bale? Baina hori, kontuan izan GPS-arekin, azkenen hor pribatutasunaren muga hori hor dagoela eta kontu zikloa gara, eta komenigarri dela komentatzea aurrei, GPS bat daramatela, bale? Dozen momentutan, jakiteko noan dauden, zer gertatu ezkero, gurasoak jakin dezaten bere aurrak non dauden, bale? Gero komunikazio aldetik, telefono adimenduak, lagun eta familiokin harremanetan egoten lagundu dezakete aurrei, bale? Baita etxetik kanpo daudenean ere, bale? Aurrak ere eskolarekin edo 2 egun pasatzera joaten baldin behera, beraien telefonoa eraman da, edo horrelako ordulari smartwatch hauekin deiak egiteko aukera baldin baukate, familiarekin edo lagunekin ere, hori harremanetan mantentzeko oso aukera ona daukate, bale? Ikaskuntzaren aldetik, smartwatch horiek ez zainbeste, bale? Baina telefono handipenduak, bale? Ikasteko tresna
oso ona izan daitezke, azkenean gaur egungo telefono adimendu hauek ordenagailu txiki batzuk dira, vale? Aplikazioak instalatu daitezke, hizkuntzak ikasteko, edo zer gauza ikasteko aukera ematen digutenak, vale? Milaka aplikazio daude gaur egun merkatuan, vale? Eta edo zer gauza ikasteko aukera ematen digute edo informazioa bilatzeko, vale? Ez bakarrik jokuak ere daude, vale? Baina gauza produktiboak nolabait egiteko aukera ere badago telefonoekin, vale? Eta hori ere nolabait irakatsi bartzaile, badaudela aplikazioak, hori hizkuntzak ikasteko edo beste gauz batzuk ikasteko, ez bakarrik jolasteko, vale? Eta bukatzeko, hori entretenimendua, vale? Telefono adimenduak eta GPS-ak entretenitzeko iturri badira, vale? Batez ere telefonoetan, aukera gehiago ematen dizkugulako, vale? Azkenean smartwatch horiek, vale? Zintzaile telefono bezala 50 aplikazio instalatu, vale? Ez daukate gaitasun hori, ez daude horretarako pentsatuta, vale? Baina telefonoaren kasuan, bai. Eta, bueno, ez bakarrik ikusteko edo produktiboa izateko, entretenitzeko ere balio du, vale? Irakurtzeko, jolasteko, bideoak sortzeko, argazkiak ateratzeko, musika sortzeko, vale? Gaur egun telefonoak eskaintzen diguten aukerak milaka dira, vale? Behar den aplikazioa instalatuta eta kasu batzuetan tresnaren batekin kombinatuta, azkenean telefonoak ematen digun aukera oso zabala da, vale? Azkenean lehen esan dizuzelat, gaur egungo telefonoak ordenagailu bat dira, vale? Formatu txikian, baina azkenean finean ordenagailu bat dira, vale? Horiek izan betzateke orokorki abantaiak, baina desabantaiak ere badaude. Eta horietako batzuk aipatuko ditugu. Adibidez, distrakzioa, vale? Telefono bat ekuitzea oso erosa da gauza askotarako, gauza asko egin daitezke telefonoekin, baina horrek era berean ere zer ekartzen du? Gazteak, adibidez, etxeko lanak egiteko garaian, arreta etxeko lanei jarri ordez, zuzenean telefonoari begira, vale? Notifikazio daukalako, soinua egin du, eta zuzenean, aber zer den notifikazioari, mezu berri bat, edo zer den, vale? Hau da, arreta nolabait galerazteko, asko errezten du, vale? Horregatik, horrelako tresnak ere, behar bezala irakatsi behar dira, ze azkenen, tresna hauek, soinuak entzeko aukera daukate, beraz, gauz batzuk egitako garaian, zer egin dezakegu? Bueno, alde batetik telefonitzali, bestetik soinuak kendu. Vale? Notifikaziorik ez jaso. Vale? Eta egin behar ditugun gauzak egin beharreko gauzaiek bukatzen ditugunean, orduan, telefonoa berriro hartu eta begiratu nahi duguna, adibidez. Vale? Baina hori, azkenean horrelako tresnak daukaten desabantaila bada, pertsona nolabait beste gauzetatik, arreta hori oso erraz galtzen dutela tresna hauekin, vale? Hau da, arreta guztia hartzen dute tresna hauek. Eduki desegokia, telefono adimenduak, eduki desegokia eskuratzeko erabil daitezke. Hala nola, pornografia, indarkeria eta hizkuntza esplizitua, vale? Bueno, azkenean, lehen ere aipatu dizuet, tresna hauek, ordenagailu hauek, informazioa lortzeko oso tresna dira. Informazio hori oso erraz lortu daiteke gaur egun internet bidez, vale? Baina, claro, informazio hitza edo termino hori oso zabala da. Informazio horren barruan, edo zen motatako informazioa dago, vale? Eta dena, ez da adin gaztentzako, adin horrentzako nolabait gomendatu da, vale? Beraz, hori desabantaila da. Hori kontrolatzeko modua badago, badaude aplikazioak nolabait, tresna horiek erabiltzeko garaian, zer egin daiteken eta zer ezin daiteken egin nolabait kontrolatzen dutena, bale? Gauza da, guraso bezala, lan hori hartu behar dela, hasiera batean, gauzak instalatu, konfiguratu eta
seme-alabak nolabait irakatsi gauza horiek nola erabili behar den esanez, bale? Eta beraiekin horregonda nolabait behar bezala erakusteko, bale? Bestaletik, mendekotasuna, bale? Telefono aginduak mendekotasun hori sor dezake aurrentzat, bale? Mendekotasun handia sor daitezke, bale? Azkenean, tresna hori edo zer gauzetarako erabiltzen da gaur egun, jolasteko, informazioa bilatzeko, komunikatzeko, danerako. Bale? Beraz, ohandik mendekotasuna handiagoa lortzen du. Gare batean, telebista zegoen, liburuak, jokuak, edo zer gauza. Bale? Baina, gauz bakoitzarekin bakarrik gauza bat egin ziteken. Gaur egun, telefonarekin denetik egin daiteke. Beraz, nolabait, telefonoa uztea suposatzen du gauza asko uztea, ez bakarrik gauza bat uztea. Bale? Beraz, mendekotasun hori handia izan daiteke eta hori nolabait kontrolatu beharra dago. Bale? Batez ere, ohitura onak sortuz. Pribatutasuna urratzea. Hau errepikatu izuet, bale? Eta legalki, hor mugan egon daude gauza hauek, bale? GPS-ak aurrak zelatatzeko erabil daitezke, bale? Eta haien pribatutasuna urra dezake. Horregatik komentatu izuet, horrelako tresnak erabiltzen direnean, aurrari esan bartzaio, horrelako tresna bat daramala, eta nolabait kontrolatuta egon behar dela, bale? Azkenen bere pribatutasunarekin nolabait jolasten gaudelako guraso bezala, bale? Beraz, gauza hauekin ere kontu zibili behar da, bale? Ze gauza hauek hor legalki limitean daude, bale? Bueno, pixkatola laburtuta kontuan hartzekoa, garrantzitsua da, bale? Gurasoak alde onak eta txarrak aztertzea, semearentzat gailu bat erosi aurretik, bale? Hemen arazoa edo soluzioa ez da tresna zuzenen debekatzea edo zenbatea. Tresna hauek erabili behar dituzte, erabiltzen irakatsi bartzaie, bale? Gauzaz da ez esatea. Esan behar dena da, nola erabili behar den, zer egin eta nola egin behar den, bale? Irakatsi egin bartzaie, beste edo zer gauza bezala. Garrantzitsua da, bale? Arau eta jarraibide batzuk zartzea, bale? Ohitura batzuk nolabait hartzea. Bale? Adibidez, semeak gailuarekin igarotzen duen denbora mugatu, webgune eta aplikazio batzuetarako, sarbideak blokeatu, eta haren jarduera monitorizatzea, bale? Hori, pixkat ohitura batzuk finkatu, zer egin, zer ez egin, nola egin, bale? Gero, bukatzeko, garrantzitsua da, semearekin hitz egitea, bale? Telefono adimenduen eta GPS-aren arriskua ez, bale? Geroz eta normalagoa da telebistan ikustea, egunkarian ikustea, gazteen artean ze gertatzen den, ze mezu bidaltzen diren, ze bideo grabatzen diren eta gero publikatzen diren, bale? Publikatzea gaizki dago, baina zergatik grabatzen dira gauzaiek eta zergatik egiten diren gauzaiek. Guzti hori ere, behin arazoa sortuta dago, ezin da atzera egin, bale? Orduan, nolabait saiatu behar dena, da puntu horretaraino ziristen, eta horretarako gazteei irakatsi bartzaie, tresna hauek erabiltzen direnean, ze arrisku dauden, bale? Ze alde on, baina baita ze alde txar dauden, bale? Eta modu seguru eta arduratsu batean erabiltzen erakutsi bartzaie, bale? Eta galderarik baldin badukarik, kezkarik baldin badukate, galdetu dezatela, gurasoei, bale? Eta gurasok ez badakite erantzuten, galdetu dezatela beste ezagun batzu edo dakien norbaiti, gero beraien semei nolabait erantzun ahal izateko, bale? Gauzak behar bezala irakasten baldin badira, arazo asko nolabait ez dira iritsiko, bale? Hori zentzuzko gauza bada, baina, bueno. Azkenean teknologiak garatzen joaten dira, produktu berriak sortzen dira, eta arazo berriak sortzen dira. Eta arazo hauei aurre egiteko, nolabait, aztertu behar dira zeintzu diran arazoiek, eta nolabait egin daiteken aurre arazo hauei. Gaur egun telefono hauei nolabait sortzen dituzten
arazoe, bale, mendekotasuna eta horrelako gazik nolabait aurre egiteko, gutxi gorabehera badaude tresnak eta badakigun nola aurre egin. Gauza da, lan hori hartu beharra dagoela, bale? Nire partez, mila esker gurekin hemen egotagatik, ez dakit zalantzarik badaukazuten, ez zezue zer idatzi, zalantzarik baldin bako zidatzi eta erantzuten saiatuko naiz momentu batean. Badakizue, urrengo astean beste hitzaldi berri bat dagoela, bale? Astero hitzaldi berri bat egoten da, urrengo astekoa okerrez banago, urrengoan, parkinetan ordaintzeko aplikazioaren inguruan izango da, bale? Parkin asko, badaukaten makina bat eta ordaintzeko sistema bezala, aplikazio batzuen bitarten ordaintzea onartzen dute, bale? Eta, hori, urrengo astean horren ingurukoa izango da, bale? Eta azaroko hitzaldiak ere, Laster martxan izango dira, bale? Google Lens ingurua, QR-ko aplikazioen inguruan, euskara ikasteko aplikazioen inguruan, bale? Gaztaguneko webgunean izango dituzue urrengo hitzaldiak zer ingurukoak izango irene, beraien egutegiak ere bai, bale? Mila esker gurekin gaurkoan hemen egotegatik, eta urrengora arte. Agur!